Egunon, familia berri baten elementuekin egingo dugu lan gaur. Funtzio esponentzialak. Zeintzuk dira funtzio esponentzialak? Fx a ber x erakoak, a oinarria beti zenbaki positibo bat izan behar da, eta ezberdin bat. A berdin bat balitz, bat berrekiz, fx berdin bat funtzio konstantea izango zen. Beraz, esan bezala, a ezberdin bat. Adibide batzu jarriko ditugu. Adibide simplenak hauek dira. I berdin bi berrekiz, i berdin bat zati bi berrekiz, i berdin hiru berrekiz, i berdin bat zati bost berrekiz. Ikus dezagun nolakoa diren funtzio hauek grafikoki GeoGebra programaren laguntzaz. Irudika ditzagun funtzio hauek. I berdin bi ber x. Lehenengo begirada batean ikusten dugu gorakorra dela, x ardatzaren gainean dagoela, 0 puntutik pasatzen dela eta bar. Hurrengoa. I berdin, parentesin artean, bat zati bi berrekiz. Berrekiz. Kasu honetan berakorra x ardatzaren gainean baita eta 0 puntutik ere pasatzen da. Hurrengoa. I berdin hiru berrekiz. Barkatu, ahaztu zait azken berretzailea jartzea. Enter, eta hau ere begira nolakoa den. Azkena. I berdin bat zati bost berrekiz. Orduan, ezaugarriak. Ikusten dugu guztiak x-en gainean daudela, guztien grafikoak x ardatzaren gainean daudela, 0 puntutik pasatzen direla, batzuk gorakorra dira, beste batzuk berakorra dira, eta orain laburtuko ditugu ezaugarri guzti horiek. Hasteko, kurba beti OX ardatzaren gainean dago. Horrek esan nahi du funtzioa beti positiboa dela. Definituta dago edozein zenbakirako, x edozein izanik funtzioa egon badago. R osoa da bere definizio eremua. Ez du mozten x ardatza, balio negatiborik ez duela hartzen. OX ardatza asintota horizontala izango da. Asintota horizontala da bai gorakorra direnean, bai berakorra direnean. Ezberdintasuna da gorakorra direnean, balio negatiboetarako funtzioa gero eta gehiago hurbiltzen dela x ardatzera, eta berakorra direnean balio positiboetarako hurbiltzen da x ardatzera. Edozein modutan ere, x ardatza, hau da, i berdin 0 zuzen hau, asintota horizontala da. Beste ezaugarri importante bat. Funtzio guzti hauek, bai gorakorra direnak, bai berakorra direnak, 0 puntutik pasatzen dira. Zergatik? X 0 denean, edozein zenbaki ber 0 bat delako. Orduan i beti da bat. X 0 denean, i bat. 0 puntutik pasatzen dira beraz. Hurrengo ezaugarria. X bat denean, zein da i? Ber bat, a da beti. Orduan bat a puntutik pasatuko dira funtzio guzti hauek. Kasu honetan, bi berrekiz funtzioaren kasuan, bat, bi. Hiru berrekiz funtzioaren kasuan, bat, hiru. Bat zati bi berrekiz funtzioaren kasuan, bat 0,5, eta bat zati bost berrekiz funtzioaren kasuan, bat 0,2 puntutik pasatzen da. Ondoren, funtzio hauen aldakuntza aztertuko dugu. Bi berrekiz eta hiru berrekiz funtzioek itxura antzekoa daukate. Biak gorakorrak dira. Orokorrean, a handiago bat. Baldin bada, funtzioa gorakorra izango da. Haren balioak eragina dauka gorakortasun mailan. Biek pasatzen dute 0 puntutik, baina hiru berrekiz, hemendik aurrera gorakorragoa da, hau da, azkarrago hazten da, eta 0 baino gutxiagoko balioetarako,
beti doa, bi berrekizen azpialdetik doa. A 0 eta bat artean baldin badago, bat zati bi baldin bada, bat zati bost baldin bada edo holako kasuetan, funtzio hauek beherakorrak dira. Horiek ere 0 bat puntutik pasatzen dira, noski, x0 denean bat zati bi ber 0, bat zati bost ber 0 edo zein zenbaki ber 0 bat delako, baina beruntz doaz. Eta konparatzen baditugu, azkarrago jeisten da bat zati bost berrekiz funtzioa, hasieran, eta gero eta azkarrago hurbiltzen da x ardatzera. Bat zati bi berrekiz funtzioa ere berakorra da, baina ez da hain azkar jeisten. Ondoren funtzio esponentzial lapur bat zailagoak landuko ditugu. Nolakoak? Fx berdin zenbaki bat, bider a handiago 0 eta ezberdin baten beste zenbaki bat berrekiz erakoak. Adibide batzu jartzearren hauek. Koefiziente negatibo dauka bi berrekiz, minus bat. Lau koefiziente dauka, bat zati bi berrekiz esponentziala, bi koefizientea eta minus 0 koefizientea. Zer eragina daukate koefiziente hauek esponentzial hauetan? Nolakoak dira esponentzial hauek? GeoGebra programarekin bi irristailu hauek sortu ditugu, K eta A parametroen balio aldakorrak kontutan hartzeko. Ikusi genuen A handiago bat bada, funtzioa gorakorra zela. Zenbait eta handiagoa izana, orduan eta gorakorragoa izango da funtzioa. Eta txikiago bat eta handiago 0 baldin bada, 0 eta bat artean baldin badago, berakorra da. Zenbait eta txikiago izan, orduan eta azkarrago jaitsiko da funtzioa. Zer eragina dauka karen balioa A berrekiz funtzioa? Karen balioak egiten duena da, K positibo baldin bada, azkartu abiadura. Negatibo baldin bada, gorakorra zen funtzioa berakor bihurtzen du. Ariketa bat proposatzen dizut. K eta A parametroen balioak mugituta, irristailu hauetan mugituta, aztertu nolakoa diren funtzio hauek eta bete ezazu ondorengo taula. Bigarren ariketa bat proposatzen dizut. Fx funtzio marroiaren adierazpen analitikoa daukazu hemen. K eta A parametroa mugituta, lortu funtzio morearen adierazpen analitikoa. Egin ezazu.